Kultur sorkuntzaren transmisioa taldeak euskarazko kulturgintzaren transmisioari buruzko jardunaldia antolatu zuen urriaren 26an Azpeitin. Gaur Talaia gunean izan da taldea, jardunaldiaren ondorioen berri emateko eta aurrera begirako proposamen bat aurkezteko. Amagoia Gurrutxaga naiz, Lanartea Euskararen Langile Profesionalen Elkarteko koordinatzailea, baino baita ere Euskal Kultur Sorkuntzaren transmisioa bilguneko kide ere bai. Eta bilgune horrek bere izenak esaten duen bezala, Euskal Kulturaren transmisioa du aztergai, kezkagai eta baita ere langai, ezta? Eta 3 jardunaldi antolatu izan ditu dagoeneko, gai horrei buruz arlo desberdinak aztertuz. Euskal Kultur transmisioa heziketa arautuan batetik, gero beste jardunaldi batzuk egin zian kultur transmisioa heziketa ez arautuan, eta aurten egin dugu edabideetan, Euskal Kultur transmisioa edabideetan Euskal Herrian. Eta hortik etorri da, Libe Mimentza EHUko irakasle eta ikerlariak gaur aurkeztu duen lanaren enkargua edo esango genuke. Zentzu horretan enkargua jaso gendun, ikertzeko edo, beintza mahai gainean jartzeko ze euskal kulturgile agertzen ziren eta edabideetan zer motatako kartografia bat edo marrasten zen, ezta? Eta orduan hainbat ikerketa erabaki hartu genitun, euskal edabideak Euskal Herrian zorionez asko diralako, eta orduan mugatu egin behar zen baita ere ikerketa eremua lehen hurbilketa bat egiteko. Hor 11 edabideeko laginarekin egin dugu lan, eta edabide horietan hautatu ditugu bai euskara hutsan jarduten dutenak, eta bai elebitan ikusteko portaera berdina edo ezberdina erakusten duten. Eta atera dena da, lehen biziko, euskara hutsean jarduten duten edabideek eta elebitan aritzen diranek portaera ezberdina agertzen dutela. Hau da, euskara hutsean argitaratzen diren komunikabideetan euskal kulturgileak, hau da, euskaraz jarduten direnak gehiago erakusten direla. Eta hor badagoela hizkuntzak markatzen duen alde bat. Hori lehenbiziko puntu gisa. Gero eztabaidatu beharko da, ea euskara hutsean bakarrik eman behar den euskal kulturgileen berri, edo elebitan ere eman behar den, eta erdarek zer paper izan behar duten, zenbateraino kontatu behar den, eta beste. Eta gero ikusi dugu baita ere, elebitan ari diren horietan, kasu batzuetan, bai euskaraz eta bai erdaraz aritzen dira nahiko paretsu, gutxi baina batzuk bai, egite dute alako zerbait, baina guztietan ageri da erdaraz argitaratzen den puntuan, edo erdaretan ere aritzeko edabideak hartzen duen erabaki horretan, badagoela euskal kultura gutxiago erakusteko joera bat. Eta orduan hor badago edabideek egin beharreko gogoeta eta autu bat, baina baita ere kontuan izan behar dugu eta ez ahaztu gaur egun erabiltzaileok eta batez ere sarean, digitalean aritzen garenean, ikerketa ere digitalean egin dugulako, autu bat badaukagula. Eta hor sartzen dela, eremu honetan hainbat gogoetarako kutxa eta ertz bat. Hor garbi dago gure ustez hizkuntza subordinatu bateko komunidade hiztun komunidade bat garenez, horren isla dela hau ere. Kultur subordinatu bezala tratatze gaituzte. Kulturgile askok lehendik ere esaten ziguten guri elkartean asko kostatzen zaigu, masmedietan agertzea, agertzen geanen gea euskal, ez gea bakarrik idazle edo bakarrik musikari, erdal hoiei da idazlea ez, hau da euskal ez, nire ere idazlea naiz, orduan, beti gea azpizail bat, ez? Eta gero gainare oso toki gutxi daukagu naiz azpizail bat, orduan, subordinazio hortatik aterako bagara, guk nahi dugu, askok nahi dugu, hitzez behintzetala esaten dugu, orduan ekintzetara pasatu behar dela esaten dugu guk. Ze berez ez da gertatzen. Berezkoak ekartzen du gaur egun daukaguna. Handiaren aldeko inertzia. Inertzia beti berezko hori da, beti handiaren alde eta txikiaren kontra beraz. Orduan, inertzia hori geldiarazteko eta eteteko, egin behar dira neurriak hartu. Zen neurri asko izan daitezke. Guk aztertu deuna edo oraingo azkeneko jardunaldi hauetan bat behintzat oso interesantea, gure ustez, da kuotak ezartzea euskarazko kulturari.
edabidetan, bai lizentziak ematerakoan, bai emititzerakoan, bai musika jartzerakoan, bai produzitzerakoan, bai azpititulatzerakoan. Eta ez bakarrik publikoei, baino publikoetatik hasi berko dugu, horretik komentatu dugu gaur EITB-ren kasua, eta hoxe da, eta ez da guk asmatutako gauza bat, nazioarte guztian gertatzen nahi dana, aktibatu dana, nahiko geldotutako ekintza bat edo, pixka bat alboratutako neurri bat edo izan genezake, baino inglesaren zaparradarekin estatu ez anglofonoak ere bildurtu dira. Eta beraiek hasi dira ere ezartzen kuotak. Espainia da bat, baino ez Espainia bakarrik, eta ez bakarrik Europan bakarrik. Orduan, gu ez daukagula estaturik, gaudela lehendik geure eremu geografikoan gutxituta, guk ze egingo dugu, merkatuaren eskutzi? Ez du oso logikoa ematen, ez? Hortaz, pixka bat gogoeta eta eztabaida serio, sakon, hortan zeresan auki dezakegun eragile guztik, elkartu eta benetan hitz egiten hasi behar dugu hortaz. Ze bestela, esandakoa, inertziak beti haundiago bihurtzera jotzen du eta txikia txiki egitera. Eta hoi dago.